Eduardo Santos konsilaria esan duenez, Nafarroako gobernuak gaurko saioan onartu du Nafarroako memoria tokia gisa deklaratzea Iruñeko espetxe provinziala zena. Bertan, memoriarako gune bat eraikiko dugu gobernuak Nafarroako justizia jauregia handitzeko proiektuaren barruan. Honekin, 15 dira jada memoriaren lekuak Nafarroan. Joan den legegintzaldian hasi zen hori sortzen memoria eraikitzeko gizarte bezala dugun eskubidetik. Memoria iraganeko kontu bat, baino gehiago dela ulertuta. Memoria, batez ere, etorkizuneko kontua da eta ezinbestekoa tresna errespetuaren, tolerantziaren eta askatasunaren balioak sustatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.